Martínez jauna, ongi etorri Euskal Telebistara. Eskerrik asko. Txori lasai. Batzure ere galdera egingo dizut, ikusi duzu hemen pasioz bizi dela eztabaida hau, eskudutzen ingurukoa, 7 urteren ondoren. Politika berria. 12 kilometro eskas etorri dira Euskal Autonomia Erkidegora. Zure ustez orduan zer da, aurrera pauso bat, ala beste atzerapen bat, nola Bueno, hartu duzu? oraindik asko ikusteke dago, ez? Jakiteko aurrera pauso baten. Argi dago, egutegi bat izatea aurrera pauso bat dala. Legebiltzarrean ja eskatu genuen, ez? Badago legebiltzarreko mandatu bat Eusko Jaurlaritzarentzako egutegi hau lortzeko duela hainbat hilabetekoa eta ia alderdi guztiok eskatu genuen mandatu horren alde. Beraz, alde horretatik espero dugu albezain laster betetzea mandatu hau eta Eusko Jaurlaritza eta Espainiako gobernua lanean jartzea, egutegia lehenbailen egoteko eta transferentzien edo kompetentzien transferentzia lehenbailen egiteko. Gero datorrena da, zertarako erabiliko ditugu transferentzia hauek, hau da, Euskadi sozialago bat izateko, Euskadi feministago bat izateko erabiliko ditugun, edo bakarrik tanto bat apuntatzeko eta esateko, baditugu transferentziak, hor utziko ditugu, erabiliko ditugu, beste alderantzez. Hor ikusi beharko dugu, eta gero baita ere nire gustatuko litzaidake batzorde mistoaren dinamika aldatzea. Azkenean oso kritikoa izan gara azken urteetan egin den erabilarekin, ez komisio mistoarena, batzorde mistoa egon da geldirik, baina nola kupoaren negoziaketa lotu egin den aurrekontuen negoziaketara, nola gure eskubideak direnak edo gobernuen arteko negoziaketak direnak alderdien arteko onurak bihurtu diran, ez? Nik espero dut hori, dinamika hori ez errepikatzea eta izatea harreman natural bat, gobernu bat eta bestearen artean, gure eskubidearen gauza bat ona ekartzeko. Alare, egutegi hau ez da hankamotz geratuko gizarte segurantzaren eskumena da, horren kudeaketaren eskumena espaldima da autonomia erkidegora ekartzen? Hoberena izango zen hori horragotea, ez? Eskumen hau hemen egotea, baina egia da gai konplexua dela eta hitz egiten ari gara pertsona askoren diru sarrerari buruz. Baina konplexutasunak ezin du aitzakia izan lege organiko bat betetzeko? Guztiz ados. Nik uste dut hor ere jarri barko zela mahai gainean egutegi bat eskumen hau konkretuki lantzeko eta eskumen honen inguruko konpromesuak lotzeko, transferentzia egiteko, egoera honean, solidoan, jakiteko, ez da bela arazorik egongo eskumen hau gukartzean eta baita ere ze terminoetan, horre hainbat eztabaida daude, guk uste dugu ez dela apurtu behar estatuarekin dugun solidaritatea honen inguruan, eta hori, esan duan bezala, ez da bakarrik konplexutasun asuntoa, baizik eta hitz egiten ari garelako pertsona askoren diru sarrerei buruz. Eta orduan, noizko etorreko litzateke eskumen hau, beste 20 urte barru? Nire eskaera da, egutegi bat egiten bada eskumenentzako eta utzi nahi bada kanpoan egutegi horren honen inguruan gizarte segurantza konplexua delako, beraiek esan duten bezala, beste egutegi bat planteatzeko, gizarte segurantzarako. Eta gizarte segurantzaren asuntoa lantzeko. Ez bakarrik noiz ekarriko den jakiteko, baizik eta jakiteko ere, ze pausoak emango diren, konplexutasun guztiak salbatzeko, eskumen hau eta transparentzia zulertzen dut lehen esan duzuaren arabera. Garentasun osoz, noski ere. Zer iruditzen zaizu, gobernu sozialistaren barruan gertatu dena Grande Marlaska ministroak esaten zuen espetxen kudeaketa ez zela mahai gainean egongo, gero zela ministroak urrengo gunean baietz egongo zela, eta atzo ikusi genuen baietz, hor ze gertatu da? Deskoordinazio harri bat egon da, eta nik uste dut hor Grande Marlaskak ez dakit presioagatik edo hitz egin behar zuen, baino lehen hitz egin zuela. Nik uste dut oso argi zegoela eta konsensu oso handi bat dela espetxeen inguruko eskumenak ona etorri behar zirela. Askotan esan dugulako kudeaketa bezala espetxe politika hemen egin behar dela, duintasuna lortzeko presoen inguruko baldintzetan, guk egiteko espetxe proiektu berriak, eta hor Euskadin kontsentsu handi bat dago, beraz, nik uste dut
espero dut, gaur entzundakoarekin eta zelari entzundakoarekin Espainiako gobernuak hori ulertu duela, eta Grande Marlaska hor bakarrik gelditu dela, ez dakit bere iritzi politikoa den, hau da, behari gustatuko litzaiola ez egotea espetxe politika Euskaldunen eskuetan, edo presioak jaso dituela kolektibo batzuen inguruan horrelako deklarazioak egiteko. Hori espetxe eskumenei buruz, espetxe politikari buruz, etako beste lau presoren gerturatzea iragarri du, Espainiako gobernuak, alehengo du Sánchezen gobernuak, ez da zehazki Euskal Gartzeletara izango, Gaztela Leongo eta Kantabriako lau gartzeletara izango da, baina honekin Sánchezen gobernuan dagoenetik 15 presoren gerturatzea osatuko litzateke. Ze balorazio egiten duzu honen inguruan? Presoak hurbiltzea beti balorazio on bat jasoko du nire aldetik, baina motela da, egiten badugu hilabetero 2 preso, 4 preso, zenbat hilabete iraungo du horrelako hurbilketa. Hau da, izango da, tantaka, eta egongo gara 4-5 urte, zakizten bat urte, hilabetero 2 preso, 4 preso ekarriz, eta hitz egiten ari gara, berreun familien inguruan, presoen inguruan, eta beraien eskubideak mugatuta daudela. Hola tantaka ekartzea politika egitea esan nahi du presoekin, edo presoen kontura? Hombre, nik uste dut hor, Espainiako gobernua saiatzen ari dela oreka batzuk egiten, baita ere polemikarik esortzeko honen inguruan, baina nik uste dut ausartagoa tokatzen zaiola izatea Espainiako gobernuari ikustea, honen inguruan ez dagoela eztabaida, hemen ez dago eztabaida, argi dago, dano daukagu argi presoen eskubideen inguruko gauza bat dela eta humanitate inguruko gauza bat dela. Grande Marlaska ez zuen esan ez dagokiela bere ezalako eskubiderik denei? Bueno, hori izan da askotan Espainiako gobernuak erabili izan duen argudioa, ez? Berez, ez dagokiela etxetik hurbil egotea. Legeak esaten du, bakoitzaren familia edo senitarte edo lagunen arraigoa dagoen lekutik hurbil egotea. Edo baita ere, baimenak izateko ahalmena egotea. Zer daude 2 elementu. Bata, familiatik hurbil egotea. Eta bestea da, preso batzuei zenolako salbuespen politika aplikatu zaien. Eta nik uste dut gaur egun ja ez dela momentua horrelako salbuespen politika bat aplikatzeko. Eta beraiek ahal izan dutela, o beharko luketela, baldintzarik gabeko ahalmena izan beraien eskubideak izateko, hau da, baimenak, hurbilketa. Gero ja, elkarbizitzaren inguruan hitz egiten badugu eta etako presoei buruz hitz egiten badugu, niri ere gustatuko litzaidake beraiek keinoak egitea eta egindako minaren inguruko aitortze bat egitea. Baina, horrek ez du inoiz baldintzatu behar beraiek dituzten eskubideak preso bezala, ez? Kontu gehiago, personalde batera utzita, La Navali begira ere jarri gaitezen, izan ere, oso karrezpana duzuek atzo langile batzordearekin bildu zineten. Bilera horretatik, ze atera duzue? Egia esan, bildu gara langile batzordearekin, izan dugu kontaktu handia, ez dakiz, edan, 5., 6., 7. bilera beraiekin, egin dugu jarraipena urte terditan beraien arazoen inguruan, eta berriro ere baditugu, konklusio berberak. Askotan esan ditugun gauza berberak. Badagoela ahalmena Eusko Jaurlaritzaren aldetik kapitala sartzeko nabalean. Ez dagoela limitazioa likidazio fasea eta gero kapitala sartzeko hor. Ezin daitekela jarri mai gainean Europear Komisioaren aitzakia ezer ez egiteko edo itxaroteko etorri ez den inbertsore pribatu batentzat. Hau da, berriro ere ereduak ezberdinak dira. Leheno, egon gara, momentu honetan hitz egiten eskumenei buruz, ez? Falta zaizkigun eskumenei buruz. Eta ez dugu inoiz hitz egiten ditugun eskumenei buruz. Industriaren inguruko eskumena badaukagu. Zergatik ez dugu erabiltzen eskumen hori, adibidez, nabalaren inguruko erantzunak mai gainean jartzeko. Zergatik dari da Eusko Jaurlaritza beste alde batera begiratzen eta beti ere baldintzatzen beraien presentzia nabalean inbertsore pribatu baten presentziara.
Zergatik, Baldintzan ema jarri beharko da, zein da orduan baldintza, inversore pribatuarena ezpada, bideragarritasun plan bat izango da, zein da baldintza? Horrekin, gu ados gaude. Nolakoa? Bideragarritasun bat egotea. Eta hori da, lehenik eta behin, Europar Komisari importatzen zaiona. Bideragarritasun bat, bideragarritasuna egotea eta bideragarritasun plan bat egotea. Eta Navala gaur egun bideragarria da. Bazeukan lan karga eta ez zaio, ez dira egin pausuak ziurtasuna emateko banorreri lankarga hori mantentzeko, eta lortu zitzakeen oraindik ere eta karga gehiago gaur egun barku zibilak, ontzi zibilak, negozio honek gora egiten du. Gora egiten du egunero. Banorrekin 21 hilabeteko lankarga izango luke, bideragarritasun plan batean, deseagarra izate 36 hilabetekoa edo izate, irurteko adibidez. Baina hor dituzu 20 hilabete bideragarritasun plana egiteko, beste karga batzuk lortzeko hurrengo hilabetetan, dituzu, hainbat aldaketa egiteko enpresetan, zeben Navalean dagoen arazoa kudeaketa arazo bat da, ez danok esaten dugu berbera. Ez da negozio arazo bat, ez da diru galtzearen arazo bat, izan da inbertsore batzuk egon direla Navalean, ez dutela ezer egin eta ez dutela ez bideragarritasuna aprobetxatu Navalena, ez da baita ere, atentzioa prestatu bere kudeaketan. Orduan, egon berdana da, agente bat bermatzen duena, bideragarritasun plana aurrera eramango dela eta negozioak aurrera eramango direnak. Eta zuk etorkizun hori nola ikusten duzu? Ilun, argi? Ikusita zein den, Eusko Jaurlaritzaren jarrera iluna, baina ez da bakarrik iluna Navala itxi dezakelako, baizik eta hor, badaudela hainbat ondoko enpresa batzuk, ia 2000 langilei langabe geratu daitekenak, ze azkenean ez da bakarrik, industria eskumenaren aplikazioa ez da bakarrik Navalean sartzeko kapital publikoarekin, baita da, hobetzeko ezkerraldean dagoen egoera eta adibidez, Navalaren ondoan dauden enpresa txiki guzti horiei laguntzeko beraien dependentzia jaisteko Navalaren inguruan, ez? Adibidez, zergatik ez da egiten Eusko Jaurlaritzaren aldetik plan bat laguntzeko edo beraiekin bide lagunak izateko enpresa txiki hauekin dependentzia hori jaisteko. Zergatik? Hau da, industria politika. Hori gustatuko litzateke jakitea, zergatik ez? Zenolako preferentzia du Eusko Jaurlaritzak beste eskualde batzutan inbertsioak egiteko eta ez ezkerraldean inbertsioak lan egiteko. Inbertsioetan lan egiteko. Gainera, jakinda eskualde hau arazo handiak dituela langabeziaren inguruan. Sestao da langabezi tasarik altuena dituen herrietako bat. Eta oraindik ere ez dugu esfortzu guztiak jarriko eskualde honetan lan egiten. Zergatik, nik hori da, Arantxatapeari botatzen diodan galdera argi bat, zergatik ez. Hori Tapia sailbura berak erantzun beharko du hortaz. Azpiazu sailburari buruz ere hitz egin nahi genuke, izan ere atzo konferentzia bat, edo hitzaldi bat eman zuen, eta pentsioen inguruan aritu zen, pentsio publiko eta pentsio pribatuak beretzat. Enborrak pentsio publikoa izan behar du, pentsio sistemaren enborrak pentsio publikoa izan behar du, baina keinu bat egin zien pentsio pribatuei ere, aurreikuspeneko planei ere, eta arau aldaketak ere iragarri zituen, naiz eta oraindik zehaztasunez ez dakigun zein neurritan, erakargarri egiteko. Zein da zuen ikuspuntua, Podemosen ikuspuntua, pentsioen inguruan? Bitu, niri Azpiazu sailburuak egindako keinuak iruditzen zaizkit oso larriak. Oso larriak. Hau da, Jaurlaritzaren sailburu bat dela, suposatzen dela, defendatu behar duela, bukaera arte, pentsio publikoak, daudela eskatzen pentsioen eskumena, hau da, segurtasun sozialaren eskumena ona ekartzeko, eta ikusten dugu nola. Naiz eta eskatu horrelako eskumena, beraien eredua, hau da, Eusko Jaurlaritzaren eredua, dala, ez dakiz zenbat urtetan, danok izatea, pentsio pribatuen plan bat, beraik uste dutelako, edo nahi dutelako, pentsio publikoen montoa edo dirua, jeitsi edo beraien bideragarritasuna zalantzan jartzen dutelako. Hau da, ez dituzte soluzioak mai gainean jartzen, ez dute bilatzen halako alternatiba bat pentsio publikoen sistema garatzeko,
edo eztabaidan ere, guk lana egiten dugu kongresuan inguruan, guk kongresuan bi lege aurkeztu egin ditugu ja, pentsioen lege, pentsioen sistema aldatzeko, uste dugulako gainera eztabaida sakona izan behar dela horren inguruan, ez bakarrik IPC-arekin igo edo jeitsi, baizik eta izan behar dugu sistemaren eztabaida sakona, bideragarria izateko sistema hau, gure datorren berardientzako, zuretzako, niretzako, diru-sarrera horien nola hasiko dira, gehien irabazten dutenek gehiago kotizatuta, destopatuta, esaten den bezala, Agian ez da inbeste hitz egiten gaur egungo gazteek eta dituzten soldata baxuez, zenbat eta gutxego irabazi, horren da gutxego kotizatzen da. Eta horri ez gara asko ari gara izketan. Ezin daiteke etorri. Segurtasun sozial sistemaren aldaketa bat, reforma laboralak atzera bota gabe. Hau da, gaur egun, hainbat lan baldintza sortzen dituzten legeak, reforma laboralak, hau da, soldata baxuak izatea, 8 ordu ordez, 4 ordu lan egitea pertsona asko, hau da, izatea, gaur egun, jeitsi bada, 14etik 10era langabezia, 4, jeitsi diren pertsona horiek ez, lan egiten ari diren pertsona horien 480 egotea lan temporaletan edo ordu gutxi lan egiten, azkenean, kotizazioak jeitsi egiten dira, soldata jeistea, kotizazioak jeitsi egiten dira. Ezin daiteke pentsio sistema publiko sustengarri bat izan, enplegu politika sustengarri bat izan da. Eta noski ere, gure alternatiba ez da izango pertsonei beraien soldatatik dirua kentzea, pentsio pribatuak derrigorrez izateko. Gero aldi bere Euskal Autonomia Erkidegoan oso errotuta dagoen sistema da, eta ez da sistema horri eskerrala ez, baina azkenean estatu mailan pentsiorik altuenak ere bi sistema hauen baturak ematen du. Oso errotuta leku batzuetan, enpresa askotan egiten dira ekarpenak, egin izan dira urte luzez industrian, adibidez, eta jendea pentsatzen horrein gustura egongo dela, ekarpen horiekin. Zabaltzearekin, lan munduara... Gero ikusten duzu, gero zuk egiten dituzu zenbakiak, eta ikusten duzu zenbatetako onura ematen dizun zeure pentsioan horrelako sistemak, eta ez da, hainbestekoa naiz eta gauri horrela saldu. Eta gainera, pentsatu behar da baita ere, askotan diru hori da geure soldatatik kentzen diguten diru. Hau da, geure egiten digutena da aurreztera derrigortu. Hau da, geure gainean, geure sorbalden gainean jartzen digute honen responsabilitatea, honen erantzukizuna. Hau da, gure pentsioaren sustengarritasuna erantzukizuna gure sorbalden gainean. Eta da, estatuak mantendu egin behar du segurtasun sozialaren sistema. Ez langileok, estatuak. Ez da gure guk zenbat aurrezten dugun heinean hau da izango dugun pentsioa. Ez, guk zenbat kotizatzen eta lan egiten dugun heinean estatuak pentsio bat emango dit. Hori da sistema publikoa izatea. Hau da, estatuak, belaunaldien arteko solidaritate sistema bat planteatu egiten du, non lan egiten dugunok, geure helduak eta gu zaindu egin ditugun pertsonak, gaur egun mantendu egiten ditugu. Ez beraiek aurreztu duten heinean, ez? Aztezu zelur hartu dugu izpide eta pare bat minutuan Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen kontuari ere begiratu nahi nioke, gure solaskidei hitza eman aurretik. Zuek kanpotik ari zarete orain ikusten, aurrekontuen negoziak eta hori, nola ikusten duzue H Bilduren eta Jaurlaritzan arteko harreman hori? Egia da esan adierazpenak asko aldatzen dute egun batetik bestera, eta oraindik ez dago argi zein izango den emaitza. Nik esan dezaket zer da niri gustatuko ez litzaidakena. Eta izango zen, adibidez, eskerra ditzen den Euskal Herria Bilduk bestea gaur egun dauden aurrekontuak. Hau da, Alderdi Popularraren Alderdi Popularrak babestu zituen antzerakoak diren aurrekontu batzuk, edo indarkeria matxistaren inguruan inbertsio oso gutxi egiten duten aurrekontu batzuk. Ikusiko dugu ostegunean, ea zintzu garen osoko zuzenketak aurkezten ditugun alderdiak. Alderdi Popularrak esan du aurkeztuko duela, argi dago guk ere aurkeztuko dugula, negoziaketatik kanpo geratu garelako, jakingo dugu Euskal Herria Bilduk azkenean aurkeztuko duen ala ez osoko zuzenketa bat, baina momentuz dirudienez hurbilketa egoten ari da beraien artean. Niretzat akatsa izango zen ezkerrako alderdi bat izan da horrelako aurrekontuak babestea, ez badago aldaketa sozial sakon bat aurrekontu horietan.
Hitzetik hortzera, hitz eta adjektibo bat erabiltzen ari dira, ari zarete ia guztiok negoziaketa honetan, eta aurrekontu sozialak da, baina pentsatzen du segunetan nork esaten duen aurrekontu sozialak esan nahi desberdin daukala, jakin nahi nuke zein den Elkarrekin Podemosen esan nahia aurrekontu sozialen. Oran, azkar esateko publikoaren defentsa, bitxu. Hemen adibide oso argi bat dago. Ez dira aurrekontu sozialak hezkuntzaren inguruan hitz egiten badugu. Ez da berbera, inbertsioa izatea 150 eskola publikoetan eta 150 eskola kontzertatuetan, edo 180 eskola publikoetan eta 120 eskola kontzertatuetan. Niretzat, eredu soziala izango zen eskola publikoarentzat, ahal den diru sarrera gehien ematen duen aurrekontu bat. Eta ez, bi mailetako hezkuntza sistema publikoa mantentzen duen aurrekontu bat. Adibidez, hori izango zen, edo enplegu planak planteatzen dituen aurrekontu bat, ez? Lehen hitz egin dugu ezkerraldearen inguruan. Argi dago beharrezkoak direla, enplegu planak ezkerraldearentzat. Horik aurrengo negoziaketan badaude enplegu planak, badaude pentsioen osagarritasunak ere, horrek ez du sozialduko aurrekontu hori berezien ustez ez dena? Baina pentsioen osagarritasuna gaur egun ez dago mahai gainean. Izan da, egin den eskaera bat eta gobernuak argi esan du. Guk ez ditugu pentsioak osagarrituko. Diru sarrera bermatzeko errentaren igoera bat egingo dugu eta horren konsekuentzia izango da pentsiodun batzuk izango dutela igoera bat. Baina hori da diru sarrera bermatzeko errentaren perbertsio oso handi bat. Hau da, diru sarrera bermatzeko errentaren bidea ez da komplemento bat osagarri bat izatea. Da, pertsona askoren duintasuna mantentzeko behar den diru laguntza bat. Hau da, eta bere bidea izan beharko zen oinarrizko errenta izatea etorkizun batean. Ez da, komplemento bat, osagarri bat, gaur egun soldata basuak, pentsio basuak osagarritzeko. Hori ez da bere bidea. Maiari ere zaldu nahi nioke galdera egiteko aukera, Martínez jauna, ongi baderi itzazu, Patxi? Bai, egunon, Lander, ikaster urte honetan, kurso politiko honetan, garrantzia gehien izan duen puntuetako bat autogobernu ponentzia izan da, eta nolabait erabakitzeko eskubidearen alde edo zaudeten 3 alderdien artean 175 osatzen duzue legebiltzarrean eta zuek nolabait ponentzia hori babestu zenuten, ez bere osotasunean, baina bai puntu batzuetan. Ze gogoeta egiten duzu horren aurrean, egindako bide horretaz, eta aukerarik ikusten duzun guk herritarrok ponentzia edo adostu zen hori errefrendatzeko aukerarik izango ote dugun? Errefrendatu barko da. Hau da, hor akordio bat dago eta akordio zabala da, eta da, estatutuan agertzen diren mekanismoak erabiliko direla, estatutu aldaketaren mekanismoaren bidez, eguneratzeko geure estatusa, autogobernuaren inguruko legea. Beraz, derrigorrez agertzen da, errefrendatu behar dela herritarren bozkarekin ateratako legea, legebiltzarretik ateratako legea. Beste alde batetik, egindako bidea oso zaila izan da. Izan da urtebeteko bidea, gu adostasuna izan dugu eskubide sozialen inguruan, baina egia da beste hainbat puntuetan desadostasunak izan ditugula eta ez ditugula babestu. Gaur egun akordio zabalena bakarrik Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren artekoa da. Beraiek, guk argi izan dugu beti, beraiek gehiengo demokratikoa daukate hori aurrera eramateko eta guk ez ditugu oztopoa jarriko horren inguruan, baina gaur lana da, argi esatea baita ere, uste dugula politikoki porrota izango dela bakarrik bi alderdiek babestea geure lege gorena dena ez, geure estatutu berria izango dena. Horretarako, egia da, oraindik geratzen dela ia urte eta erdi 2 urte lan egiteko honen inguruan, eta nik uste dut lorpenak egongo direla. Baina, itxaron nahiko nuke ikusteko adituek zenolako lan egiten duten, zenolako kontsentsuak lortzen dituzten, eta gero ja, azken fasean legebiltzarrean balansako egin beharko dugu adostasun horiek lortzeko. Gaur egun, urrun gaude adostasun horiek lortzeko, baina egia da,
denbora asko garatzen dela, eta nik uste dut lortzeko ahalmena badagoela. Baina pazientzia izan beharko dugu danok. Autogobernu ponentzia horretan, zuk zerrek esan duzu gehiengo demokratiko bat dute, Euskal Herria Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk, gero beste talderik batzen ez bada, askotan esaten da, hankamotz edo aniztasun nahikoarekin ez dela geldituko, baina hori ez da norberak bere buruari beto eskubide bat ere ematea, gehiengo demokratiko hor baldin badago, esatea gu ez baldin bagaude, hori hankamotz dago eta horrek ez du... Bueno, hori balorazio politiko bat da. Ez da zenbakienetan oinarritutako balorazio bat, hau da, beraiek estatutu hau legebiltzarrean aprobatzeko ahalmena badute, beraz nik ez dut beto ahalmenarik. Esaten dut... Amaika gera. Badakit praktikan ez daukazela beto eskubiderik, baina hori esateak diote. Hori esatea, beto eskubidea izatea da legea aurrera eskuteko ahalmena izatea. Eta guk legebiltzarrean metaforiko batean jakina. Baina, balorazio politiko, eta nik uste dut, zentzuzko balorazio politiko bat dela, mai gainean planteatzea, izan genuela, 1979an estatutu bat, izan zuela, oinarrizko babes bat, eta nahi dugula, 2018an edo 2019an estatutu berri bat izatea, gutxienez, oinarrizko babes hori izatea, edo handiagoa izatea. Eta politikoki hori izango zela oberena Euskadirentzako eta Euskadiren barne elkarbizitzarentzako. Uste dut, zentzuzko planteamendu politikoa dela hau. Ireia. Egunon, Lander. Egunon. Ni galdetu nahi nizun zehazki, Podemosek estatu plurinazionalaz hitz egiten du, zuek, Elkarrekin Podemosek ere hauteskunde kanpainan, programan, behintzat erabakitzeko eskubideare hor zeraman, baina, autogobernu ponentzian ikusi dugu, nolabait atzera egin edo kritikak ere agertu dituzuela. Galdetu nahi nuke zehazki zein den zuen planteamendua herritarren gehiengo batek agertu duenean, nahiz eta handitu daitekeen oinarri hori, baino agertu duenean nahia estatus politikoari buruz erabakitzeko, zer planteatzen duzuen hori posible egiteko? Bueno, gure planteamendua, hau da, kritikak dira iritzi politiko konkretu batzuei. Beste alderdi batzuek dituzten planteamendu batzuei. Guk geure alternatiba planteamendu genuen lehenengo momentutik. Estatu nazionalista anitza den estatua agertzen da geure dokumentuetan, eta planteatu genuen mahai bat, berezko mahai bat sortzea, erabakitze eskubidearen inguruan hitz egiteko, argitasun ditun bat lortzeko alderdion artean, izateko bide legal bat kontsultak egiteko. Hori planteatu genuen lehenengo momentutik eta ezezkoa eman ziguten mahai horretara. Beraz, gure alternatiba mahai gainean dago, hori da gure planteamendua eta ez da aldatu. Mahai bat sortzea, estatutuaren paraleloa, ahalmentzen gaituena, eztabaida hori izateko eta itun bat egiteko Euskal Alderdietan, gero ere, baita ere, kongresura eramateko. Jarri alditzakegu, 70 diputatu horrelako legea eta horrela eramateko. Orduan nik uste dut hor ahalmena badagoela. Gero, estatutuaren barruan, ez dago garapen handirik egia esan, erabakitze eskubidearen inguruan, estatutuaren barruan, daude beste planteamendu batzuk, aldebikotasunaren inguruan, hor planteatzen diren bezala, gu ez gaude ados, baina baita ere gure alternatiba jarri dugu mahai gainean, guk uste dugu badaudela tresna legalak lortzeko aldebikotasun mekanismoak estatuarekin. Eta hori da izango da gure eredua. Tartitxo hartu nahi nuke Forum Europan, gaur Alfonso Alonso ari delako hizketan, eta Alfonso Alonso gaintzuten ere aurrekontuen inguruan, osoko zuzenketak aurkezteko ostegunean amaitzen da epea, etzi eta horren inguruan hitz egin du, aurrekontuen inguruan entzun egingo dugu, Euskadiko Alderdi Popularraren burua. Entonces son una gente que pretende tener un acuerdo de fondo de país con Bildu, porque es lo que han hecho y lo que ha supuesto un punto de inflexión en la legislatura, y que en ese matrimonio entre Bildu y el PNV, el PP sea el niño que lleva las arras. O sea, presupuestos. Pues yo no voy a ser el niño que lleva las arras. Sí, Lander Martínez. Bakoitzak bere ez aitzakia, baina bakoitzak bere arrazoia jarri baritu mahai gainean aurrekontuetatik kanpo geratzeko,
eta nik uste dut Alderdi Popularra, Alfonso Alonso gogo handiak izango zituela aurrekontu hauek babesteko, gogo handiak, baina bere alderdiak estatu mailan ere estrategia bat aukeratu egin du, eta estrategia da bai Euskadi, bai Katalunian, inkluso gaur egun Andaluziako kanpainan oso gogor jartzea, gogor eskuinan, gogor zentralismoarekin, gogor Espainiako nazionalismoarekin, beraz, estrategia hori ona izan duen ekarpena izan da, Alderdi Popularrak aitzaki bezala erabiltzea autogobernuaren ituna, ez babesteko aurrekontu hauek. Zuek askeago zarete zentzu horretan, Alderdi Sozialistarekin Espainian bai, eta Alderdi Sozialistarekin autonomia erkidegoan ez. Zorionez, askeago gara honetan, egia da Espainian egon zela guk soziala uste duguna den itun bat, eta egon zirela hainbat aldaketa itunduak, hemen ez dira egon. Baina Alderdi Sozialistaren filtro antzekoa izango da, eta hemen ez, edo? Nik uste dut hemengo Alderdi Sozialista Pedro Sánchezen eskuinean badagoela. Oraindik, espero dut noiz baitean, hor Pedro Sánchezek planteatzen dituen gauza batzuk ona heltzea, baina gaur egun Alderdi Sozialistak aukeratu egin du Eusko Alderdi Jeltzalearen hitzaldian egotea Eusko Jaurlaritzan, eta ez aldaketak ez sartzea geure mundu sozialean, ez? Hori bere aukera da, nik espero dut noiz baitean egoera hori aldatzea, baina gaur egun ez da aldaketarik ikusten Alderdi Sozialistan Euskadin. Luber, azken galdera zurea. Bai, kaixo, egunon Lander. Nik ere pixkat azken puntu honekin lotutako gogoeta bat eta galdera bat egingo izut. Ez da, hain zuzen aurrekontuen negoziaketaren inguruko gogoeta bat. Eta iruditu zait, eta ez dela bakarrik nire iritzia, nik egun hauetan zuen boto emaile askoekin eitz egin da nago, nire ez diate usten boto ematen pasaporta alemana daukadalako, baina orduan iruditzen zait, pixkat bintzat, zuen jarrerari buruz jendeak hitz egiten dunean, aurrekontuen negoziaketaren aurrean izandako jarreraren inguruan, pixkat kritika bezala entzun dut, eta nik bat nator horrekin, ez da, igual sartu zatela negoziaketa horiekin, alako maksimalismo zera batekin, hasieratik erentzunetalako nahi, inongo akordioak lortzea, pixkat PNV-rekin elkarrekin argazki bat egiteari beldurra zeniotelako, ez da? Eta orduan, nik pixka gogoratzen, pixka konparatzen dut, eta hortikan pixka galdera, nire galdera, ez? Zuen alderdi askotan, konparatzen dut Alemaniako berdeen alderdiarekin, beren hasierako garaia eta bat, antzeko jarrerak izaten zituztekeo, ibilbide bat eduki du, eta hoen, oso alderdi, bere, printzipio lotutako alderdi bada, baina pragmatismo kutsu ere bat badaukate. Eta goran zijoaz, enkesta eta hauteskunde guztietan, eta bar. Orduan, nire galdera da, inpresio hori olakoa benetazkoa ote den, hau da, alako maksimalismoekin joan zaretela, eta, etzenutelako nahi PNV-rekin argazki bat ateatzeak bukaeran, edo nola ikusten duzu hori? Bale, lehenengo nota izateko nik uste dut berdeek izan duten bidea eta gure bidea, berdeek asko urte gehiago aramatzate, berdeak batzutan pragmatismoaz pasatu egin dira. Batzutan. Eta orain bere lekua aurkitu egin dute, baina, luze hitz egiteko da zein den berdeen lekua. Behitu, ni ez naiz Eusko Jaurlaritza. Nik ez ditut aurrekontuak zergatik babestu behar. Eusko Jaurlaritza da lortu behar dituenak babesak bere aurrekontuetarako. Eta gaur egun, eta guk eskaintza bat egin genuen, Eusko Jaurlaritzak boto bat behar zuen. Ahultasun osoan zegoen. Normala da nik saiatzea ateratzen ahaldudan gehiena horrelako aurrekontu batetatik. Eta horregatik jarri genuen... Baina nire arazoa, nire argudio da, ez zatela saiatu hortan. Bai, saiatu genuen eta horregatik jarri genuen 15 proposamen mai gainean. Eta batzuk, ziren proposamen politikoak.
ez ziren proposamen ekonomikoak. Hau da, ez ziren ez zuten konpromesuan sartzen aurtengo aurrekontuak. Hemen gertatu dena, eta sailburuaren bileran izan dagoaren esperientziarekin gertatu dena, izan da arazoa politikoa dela. Geuri, esan digute ezetza, gure proposamen asko hori, ez arazoa zutelako diru sarrera horiek lortzeko aurrekontuetan. Politikoki ez daudelako ados. Ez daudelako ados. Madrilen egon gera negoziaketan, eta lortu dugu gauza asko. Eta horregatik babesten ditugu aurrekontuak. Hor egon delako gobernu bat, aldaketa batzuk sartzeko disposizioan zegoela. Baina hemen, eman digutena da, igaz alderdi popularari eman zizkioten 30 milioi. Eta gu hasieratik, lehenengo momentutik esan genuen, ez gera sartuko horrelako negoziaketa batera 30 milioien gatik. Euk nahi ditugunak dira, aldaketa batzuk aurrekontuetan eta konpromesu politiko batzuk etorkizunerako. Eta ez diragon, ez da aldaketak aurrekontuetan, ez da konpromesu politikoak. Ni sentitzen dut, baina niri asko gustatuko litzaidake aldaketak lortzea aurrekontu batzuetan eta aurrekontu hauek aurrera jutea. Baina ez digute eman aukerarik ez. Bentsutuko dugu, Lander Martínez, 10:09 minutu, segun honik 9 minutu gehiago eskatu dizkizu dagoeneko zure denboratik, eta ez dakit hori oso zilegi den, beraz, Lander Martínez, Euskadiko Podemos adindazkari nagusia, eskerrik asko, etortzeagatik.